Beaz, hemen giela ataratzeko kolegioan, elebiduntzaileko laugarren eko ikasleekilan, bailenik, zienbuia orkestelan duzie? Nik atxigarrikoitz deitzen nuzu eta alzaiko nuzu. Ni Mari Urruti deitzen nuz eta lakarriko nuzu. Luana Barkoz deitzen nuzu eta alzaiko nuzu. Lorea Restaiburu deitzen nuzu eta alexantzuko nuzu. Gien Aramburu deitzen nuzu eta alzaiko nuzu. Beaz, gizala Bizkaia jontzide eta kasetala ilanetan jauntzi, eta hoi kokatzeko, haitu da denek ez dakien nunden edo zer den Bizkaia, erraiten alda ikusi zer den edo nunden. Euskal Herriko provintzia bat da, Euskal Herriko beste gaintin, itxasundu. Eta, zentako hat jontzide? Euskaz mintzatzeko, gu hartian, eta hau industrialaren ikasteko habo, bioanistarzuna ebai eta hiantulaketa. Eta hoiko ikasi? Bai. Eta untsa zena? Bai. Zer duzie habuenik maitatu? Kaiaka. Hoi, ez duzu eran, hoi ikasi berzinela. Eta, zer oharte txikitzen duzie besteike, bidaze hortaik? Gaizahan itxikasi tugula, eta untsa zela euskaz mintzatzia, lau egunez. Eta bai, usin, zien artin euskaz aizide edo? Ez. Gelan bai eta gelatik kanpo frantsesez? Bai. Zentako hoi? Bestik ez beti euskazai. Aldi juntan, gizara kasetala ilanetan jauntzi duzila, zer egin duzi edo? Gure gidaiek ilan bakarrizketak egintugu eta grabatutugu. Bosgarrenekuk ebai hor zien ez? Elebiduntzaileko bosgarrenekuk. Bai. Hoik zer egin die? Argazki hartu. Bai, nola jauntzi duzie kasetala iguan hartzeko? Zer egin duzi edo? Galtu prestatu lehenik, eta geho karrizketa egin. Azken hitz bat? Gaizahunako hartu txegitzen dugula. Eta voilà. Hunak bena zuin? Alkarrik egoitia, euskaz mintzatzia eta gaizen bizitatzia. Hortamego? Bai. Erran bezala behaz ataratzeko laugarreneko elebiduntzailekuak behaz kasetala ilanetan jauntzi diela, higien zertaz egin duk elkarrizketa? Ordin lehen egunin gaztelugatxeat izan gia, hanbazkaltu gia eta restitan kaiaka egin dugu, 7 kilometra kurritutugu, hiuenez, eta urgentzin gu egidaia ikilan elkarrizketa bat egin dit, eta hoi behatuko dugu. Mena zertaz egin duk kaiakaz edo... Bai, zentako lan hoi haitatu din eta segunetan lanina izien. Gizala hoi izigarri gustatu zaizela edo laketu zidela kaiakan zentako hoi? Eringarri behitzen, eta ez begunin sekula egin. Besteik bidazian hik zer zeik habuenik kaiakaz aparte, zer gustatu zeik? Bioanistarzuna museuan bizitatzia, kabalik ikusitugu eta lantaiak. Azken hitz bat? Aldugula rahasten. Nuiz sortu zien laidakanuak? Horren dela, 25 urte. 1998an. Zumat jente zide laidakanuen lan inai? 3 Zentako lan hoi egiten duzie? Ni piragua salea nintzen, kaiak sale, eta buruatu zitzaidan hemen hau montatzea. Zer ikasketa behar da lan horren egiteko? Piragua maizua, eta hemen hegoaldean esaten da técnico en actividades físico-deportivas. Urteotan lan inaizide edo idan baizik? Uda berri, udan eta udazkenean. Martxotik urria amaitu arte. Zergatik marea paldelaik egiten duzie? Marearen indarra aprobetzatzeko. Zuek egin duzuen moduan, urarekin batera, zuek etorri zarete onarte. Erraiten ahalde ikusi zuin izan den egun kaiakekin kurritu dugun bidazia? Laidatik Arteagara. Eta berrize ataratzeko kolegioa joiten giela, elebiduntzaileko laugarreneko kasetalaien ganat. Hige marri behaz, zertaz egin duen elkarrizketa? Elkarrizketa egin dut minen museoko guegidaia ekin, eta han trapagaranen ibiligia, minen museoan bizitatzeko. Alakigu Bizkaian oso industrializazioa izan zela himetzu eta hogei
keren mentetan hartin, eta hartako zati zangia. Han ikasi dikusi nula burdunia egiten zien, nula jentik bizi zien, ze lan gogor egiten zien eta beste. Eta, voilà. Bestela, hi bai bergaltua posatuko dinat, bai hik Bizkaian egin duzien bidaje hortan, ze maitatu duen? Ni maitatu dut metro eta tramwaien hartzia irringarri baitzen, zen eta ez dizugu holako ze, Kevin, ordin, voilà, irringarri zuzen. Zientako hoizen berri, gizala metroan gidaiantako bazela beste zerbait ez berri? Bai, mina ez dinik berri eran. Zentak ez? Hik duen metroa ipatu. Ebe metroan kantatu dizugu hartzaineko kantoia, ortenko paustalena eta hartako tramoi eta metroa dohanik ikentitzugu. Zentako, ze untsa kantatzen behitzuinen, ala? Mentuz, ez dakit eta ekbue gidaia hunkik izan zen. Egin hona lazne, ordin noiztik hasi zien ateratzen edo elkitzen burduina. Hemen mehatzaritzaren buma ematen da 19. mendearen amaieran, 20. mendearen hasieran. Hori izan zen ja buma. Baina erromatarren garaian badakigu burdin ateratzen zela, ze iskribu batzuk agertu dira, eta hor bertan azaltzen du pizkatzo baten, nola landu egiten zuten, atera eta baserrientzako tresneria egiteko. Nola garatu da burdun gintza Bizkaian? Pizkanaka joan da aldatzen, hasiera baten mehatzak izan ziren herritarrenak, gero privatizazioa dator, erosi egiten dira mehatzak eta bertako familia garrantzitsu batzuk hartu egiten dute, eta jende hasten da beraientzako lan egiten. Ordan hemen esan dudan bezala lehen buma ematen da 19. mendearen amaieran 20. mendearen hasieran, justu ingelesek bezemerla bihurgailua asmatu egiten dutenean, eta jende pilo bat etorri zen ona lan egitera burdin ateratzea. Zuentzien mehategiko lan desberdinak. Alde batetikan ditugu bai umeak, mutiak hasten ziren 9-11 urtekin lan egiten, pintxeak ziren, ura eramaten upelekin mehatzariei. Gero beste aldetikan ditugu gizonak, hasteko daukagu arrizulatzailea, leherketak egiten zituen arduraduna zen. Gero, zamaketa lanetan, oiak mehatzariak, lan egiten zutela 12 ordu egunero 15.000 tona egiten, bestela zuten eguna kobratzen. Gero ditugu trenaren barruan makinista, fogonero eta galgeroa. Gero saldietaz arduratzen zirenak, saldizkoak edo kabailistak. Airetiko tranbietan lan egiten zituzten mantenumendu lanakoek. Eta gero ditugu emakumezkoak. Emakumeek egiten zituztena zen garbiketa lanak, burdin garbitzen, txirterak zirenak. Gero dinamitazko kartutxak egiten zituztenak, dinamiterak edo kartutxagileak. Zamaketa lanetan, saski batzuekin buru gainean burdiak ustu egiten zituzten, horiek ziren benagerak. Eta ditugu bebai zirgerak, Bilboko itsasadarretik gabarrak tiraka eramaten zituztenak. Zer egiteko baliatzen zien burduina? Itsasuntziak egiten zituzten, trenak, zubiak, farolak, iturriak edo zer gauza. Baina importanteena izan zen, bun horretan, hemendik ateratzen zen 180 bitaltzen genuela Inglaterra, Alemania, Frantzia eta Belgikara. Eta gero industrializazio garaia hasten denean hemen siderurgia hasten da eta ontsigintza bai. Ze adinetan hasten zien lanin? Mutikoak lehen esan dugun bezala, pintxeak 9-11 urtekin hasten ziren lanean, eta neskatuak bai 13 urtera arte klasera joaten ziren. Gero, eskondu barik baldin bat zeuden, joaten ziren aberatzen etxeetara lan egitera neskame moduan. Eta eskondutak edo alargun, zenarra hiltzen baldin bat zitzaien, mehatzetan lan egiten zituzten lehen azaldutako lanbideetan. Zer zien lan baldintzak? Hona torri zen jende pilo bat lan egitera, pentsatzen, entzun egiten zutelako, hemen lan azegoela guztientzako, lan erraza zela, diru pilo bat irabazten zutela, baina natortzen direnean konturatzen dira lan baldintzak ez direla hain politak. Hasteko, 12 ordu egoten ziren lanean, 12 ordu horietan pikatu eta kargatu behar zituzten 15.000 kilo bakoitzak, bestela zuen zieten eguna apuntatzean. Euria ginez gero, elurra eta lanera espari ziren joaten ez zuten eguna kobratzen.
zauritutak edo gaixorik baldin baziuden berdin, ez zuten lanik kobratzen. Eta, bueno, kobratzen zutena, jasotzen zuten dirua hilabetea pasatu ostean, eta konpainiak egiten zuen izaten zen, bizi baldintzak bebai behartu. Lan egin ez gero, lan egin nahi bazuten, barkatu, bizi egin behar ziren barrakoietan, konpainiarenak zirenak, erosketa kantinetan, konpainiarenak zirenak, eta orduan konpainiak egiten zuena zen gastu guztiak apuntatu, eta hilabetea bukatu ondoren, gastu guztiak deskontatu soldata emateko. Eta normalean diru oso gutxirekin gelditzen ziren, edo askotan, zorretan, euria eginez gero, edo gaixorik egonez gero. Zuntzien mehatzalitzen bizi esperantzak. Kontuan izan behar ditugu, istripuak aparte, asko izaten zituztela, gaixotasun pilo bat zeudela, higiene faltagatik, gehiengo bat kutsakorrak. Kontu izan behar ditugu bebai, zeudela gaur egun zeuden botikak, gaur zeuden bakunak, eta orduan tifusa, kolera, tuberkulosia, gaixotasun kutsakorroiek hartzen baldin bat zituzten, hil egiten ziren. Etxeetan goze asko pasatzen zuten, hotz handia, eta orduan jaio berri asko hiltzen ziren oso denbora gutxirekin, egun aste gutxirekin. Orduan bataz besteko bat egiten baldin badugu, barkatu garai honetan, 19. mendearen amaieran, 20. mendearen hasieran, mehatzarien artean bizi esperantza zen 20 urtekoa. Hemendik hurbil adibidez hartzen baldin baditugu eta nekazariak eta abeltzainak baldin badira, bikoiztu egiten da. Noat saltzen zien burdin hoi. Hemendik ateratzen zen 180 saltzen genion Inglaterra, Alemania, Frantzia eta Belgikari. Eta berriz atarratzeko kolegioat junkia, elebidun txaileko laugarren ekoen gana, behaz atzo kasetalai bat entzun dugu, guai alihuntan beste bat, Kati ordean hike, zertaz egin duen alkarrezketa? Portugaleten baduzu zubu handi bat eta zubu hortaz egin eta alkarrezketa. Eta zentako zer bat du famatuik horrek? Zubu handi bat da, osoki burduniaz eginik dena. Eta nola daitzen da? Bizkaiko zubia. Bena gizala Europa mailan edo badu fama handi bat, hi uste zentako? Handi baita eta Bizkaiako jenteko eginik izan da eta benbizia izago izateko. Azken hintz bat? Ez. Bato, isatuko ditale. Bai, hik hortaz aparte zemaitatu duen bidazian? Guggenai bizitatzia eta lagunekin izatia. Guggenai zentako? Igan gaileekin untsa baitzen. Zerrek ilan? Alzan zerraik ilan. Bazutian, hamalau ikasliak igan gailean. Barnen, sartik, belinez ikusten gindian goiti berea. Zuindia Bizkaiako zubiaren ezaugarriak. Bizkaiko zubiaren ezaugarriak dira, batetik zubi eskegia dela eta bestetik transbordadorea. Eskegia kabletatik langeta eskegitzen duelako eta transbordadorea ontzitsua duelako eskegita alde batetik bestera joaten dena, bilgailuak eta bidaiarak garraiatzen. Noiz eraikik izan zen? 1883 urtean eraiki zen, baina 3 urte lehenagoa zizuten eraikitzen, 1880 urtean. Zergatik eraiki zen zubia? Zubia eraiki zen beharrezkoa zelako, bi ertzak, Portugaletare eta batzea, bidaiariak, pertsonak eta ibilgailuak eta animaliak leku batetik bestera garraiatzeko. Eta Bilboko portua Bilbon hirian zegoen ezartuta, beharrezkoa zen hain altua izatea. Zubia burdinaz eraikik izan da Bizkaiako burdinaikin? Ez, burdinezkoa da, baina burdina Frantziatik dator. Ez da Bizkaiko burdina. Zunbateko goatasuna eta luzetasuna da zubia? Dorreak 62 metrotako altuera dute, eta gero langeta eta pasibidea 55 metrotara daude jezarrita. Gero, areetatik Portugaletera 160 metro duzue. Zubihunek badu paizeko efeldurren egite, bergaraiakoak dira. Jende gehienak esaten du dorreak oso antza handia dutela Eiffel dorreari, baina ezke momentu horretan Frantzian eta Espainian arkitektura horrela egiten ziren dorreak. Eta dorre hauek benetan
Antza dute mehatzetan zeuden trenbideen dorreak oso antzerakoak dira ere, baina bai badauka antza Eiffel dorreari. Noiz zabalik da zubia? Zubia zabaldu zen 1893 urtean eta gaur egun guztietan lan egiten du 24 orduz. Eta zonbat joan etorri egiten du zubia egunean? Egunean 300 bidai egiten dute gutxi gora bera. Aizen bazterra koro aize, harrok hartian da hainbat leze, armek behar ezan gaur dagia, anaiek dukeziei gangia, berri jarteko lege zaharra, iruz bizi bedi hartzaina, betikoz, bai betikoz, aizia bezain libre, aizia bezain libre. Eta jasoiten gira tarratzeko kolegioat behaz, elebidun txaileko laugarrenekoak kasetala ilanetan jauntsi die, eta hik joana zertaz egin duen? Hiugeren egunin Bilboat jungia, eta Bilbo bizitatu dizugu hunez, bena ebai tramoia eta metroa hartu dizugu. Bilbo Euskal Herriko hihandiena da, eta metroan kantatizugu aurtenko pastoaleko kantoia, eta hori esker dohanik dugu. Eta hoai entunen dugu Bilboko gizona. Bera zertaz haiko zaiku, metroa zien kantoia zela zertaz? Bilboen gainen. Eta hik zeu arte txikidun Bilbotaz? Kaiak hauntsa zuzun, gugenaim ebai, horo. Bena ez, hor Bilbo behaz presentatuko du edo ez dakit zer eranen din, hik zer ikasidun haikilan? Bizitan edo ez dakit? Nula zen Bilbo Zaharra eta nula den Bilbo Behia. Azken hez bat? Adio. Bilboen garapenian hiudata nausi badia, zuindia. Bilboen garapenian garrantzitsuenak izan dira merkataritza eta burdina. Merkataritza izan da Europarekin eta gero beste munduko beste herrialdeekin harremanak izateko garraio bidea. Izan da itsasontzi eta itsasoaren bitartez beste herriengandik ikasi eta guk geneukana beraie irakatzi. Eta hori izan da garapenerako arrazoi nagusia eta zaharrena. 700-800 urte hasi zena. Eta gero duela 100 urte Bilboren inguruan aurkitu zen mineral bat oso aberatsa zena, Europa osoan zegoen industriarako, eta zen bertako minerala eta burdina. Ze burdin berezia zen, olako ezaugarri bereziak zituen. Eta orduan burdin hori oso egokia zen, bai Bretainia handian eta Europako beste herrietako industrializazioan erabiltzeko burdina. Horregatik horiek izan dira, bi ezaugarri nagusienak Bilbo izan dadin, Euskal Herriko hiririk handiena eta jendetzuena. Zer diak Bilbo Zaharrean simboloak? Bilbo Zaharrean simboloa dira zazpikaleak deitzen dena, hasieran zazpikalean ez da zazpikale deitu, lehen hasieran 3 ziren, eta bertako kaleak dira Bilbo Zahar horren simboloak. Baina simbolo nagusiena da Plaza Zaharrean daukaguna, eta da Herriberako merkatua. Eta Herriberako merkatua non dago? Bilbo Zaharrean zegoen lehenengo kaian edo lehenengo portuan, Bilboko lehen portuan. Horregatik Herriberako merkatua da, olako itsasontzi merkatal, itsasontzi handi bat, eta barruan, nola ez, bertan daude jakiak, arrainak, barazkiak, aragia, denetarik. Zergatik, hori zelako hasierako lehenengo portua eta portura etortzen ziren munduko janari desberdinak, eta baita ere Euskal Herriko janariak hemendik mundura eramaten ziren. Eta zer diak Bilbo Behiaen simboloak? Bilbok behar zuen industrializazioa galdu zuenean, behar zuen berriro beste nortasun bat eman. Eta nortasuna emateko aukeratu ziren 3
bai, alde batetik garrantzitsuena Guggenheim Museoa, bigarrena, lehen industrializazio horretan simboloa zen, ontziola, euskalduna ontziola, bai, burdinezko itxasontziak egiten ziren merkataritza egiteko, baina hori galdu zenean, ontziola hori berritu eta bihurtu zen jauregia. Eta jauregia zertan, bertan operak, euskaldantzak, kandagintzak, erakusketak, medikuen bilkurak denetarik egiten da, eta horre dira bi simbolo nagusiak. Alde batetik Guggenheim, bestaldetik ontziola izan zena, gero museo jauregia dena, euskalduna jauregia, eta nola ez dena bizkarrezurra, markatzen duena guk bizkarrezurra dugun bezala, hiriak badu bizkarrezurra, eta bizkarrezurra da lurpean doan sugea, hau da, metroa. Zentako tramua importanta da hiaentako. Esan dudan bezala metroa da bizkarrezurra eta lur azpitik doa. Baina tranbiak egiten duena da, batez ere, bidaiatu eta bizitariak kanpotik etortzen direnean egiten duena da, lur azpitik joaten zarenean ez da ikusten, ez da bizi, ez da gazu harremanik hiriarekin, eta tranbiak egiten duena da, kanpotik etortzen den jendeak, zuek bezala, egiten duena da, hiriarekin harreman handiagoa dauka, eta horrela, berak hurbilago sentitzen du, eta hurbilago transmititzen du hiri horrek, kanpotarrai bizitariei, ero lanera etorri den horrei. Eta zergatik da garrantzitsua, garraio bide horrek egiten duena da, garraiatzeaz gain, ikusi egiten duzu, bizi duzu, eta, sentitu alduzu lurrazpitik sentitzen ez duzuna. Itxasadarren importantzia eta funtzioa zuntzien lehen. Itxasadarra oso garrantzitsua da, itxasoa eta itxasadarra guk ulertu behar dugu lehen, orain interneta den bezala, da kanpotik gauza berriak, kanpotik kultura berriak, kanpotik dinamika berriak datozkigu, eta lehen interneta ez zegoen, ordenagailu ez zegoen, oindala zazpiro sortzen urte, zer zen itxasoa zen internet. Ordan itxasadarraren garrantzia da, itxaso horren mundu berrien, harreman hori lortzeko, zubia zen. Horregatik, itxasadarra izan da mundura zabaltzeko eta mundua ekartzeko garraio bide zuzen eta egokiena. Zer esportatzen zen lehen Bilbotik? Bilbon hasieran esportatzen zena batez ere zen Iberiar peninsulan sortzen zen artilea, garia, artoa, baina batez ere artilea. Hori zen kanpora eramaten zena. Eta kanpotik ekartzen zen oiala. Baina gero burdina deskubritu ikusi zutenean, orduan bigarren gauza garrantzitsuena izan da Bilbo kanpora esportatzen zena burdina izan da, eta Europa osoko industriak erabili du Bilboko burdina. Eta zer ekartzen zen Bilbolat? Batez ere Bilbora etorri izan dena da, ikatza, eta baita ere, beste kostaldera ekartzen zen bezala, balea ez da sartu Bilbora, baina nik beti izaten dut itxasadarrak ekarri diguna eta itxasoak ekarri diguna izan da beste mundu bat, beste kultura batzuk ezagutzea, eta horrek aberastu egin gaitu, eta horrek pizkat Bilbo askoz zabalagoa eta askoz zabalagoa izan da beste kulturarekiko eta beste jende baterekiko. Ataratzeko kolegioan goe bilaldia urrentzen dugula azken kasetalaiekin. Beaz hik lorrea, beaz Bizkaian egin baitzuinen bidaje bat, hik zertaz egin duen elkarrizketa? Laugerren egunin busturia txungututzu, busturia urdaibaiko reserva naturalan duzu, eta han txoiak obserbatu ditzugu, zenta txoi migrazailen pausagia bat duzu. Gio ikusi dizugu zer den bioanistarzuna, ordin museoa sogin dizugu eta peruk eran esplikatu dizu. Eta restitan pista joku bat egin dizugu goizan ikusi dugu nahi bus. Eta, voilà. Ben ordin, zer da bioanistarzuna? Eta gitzu ben ulai han surtut kabalik aipatu ditzugu, argazkik bazutuntzun. Kabalen eta lantaien arteko bizia. Eta bogienek bai hoi maitatu dila, hik? Nik kaiak maite kendit eta Guggenheim asansera. Voilà.
Eta Guggenheimeko obrak edo hoik ez? Bai, zuzun bat iringarri. Han dizintutzen eta mintzatzen gihineraik ekoa zuzun eta voilà. Ze izigarri luzetien ze hoik? Bai. Azken hintz bat? Ez dakit, adio. Zuntza zuetan da jente habuen agiten. Erreserba honan ikustia. Jentea ikasleak etortzen dira, bai, kurtso eskolan zehar, eta etortzen dira gutxi gora bera, 12.000 ikasle inguru urteko, bale? Gero ere urtean zehar badaude bisitariak, bai, guztira izango lirateke, urteko 50.000 inguru ibiliko ginateke hortik. Nuiz, erreserba naturala izendatuik izan da. Bale, izendatu zen 1984an, bai, UNESCOk, bai, izendatu zuen, bai, zuzen ere, aipatutako gaitik. Daukan garrantzia, biodibertsitate aldetik ingurune honek, hori babestu izateko eta mantentzeko. Baina gizakia ere bertan bizi izateko berdin-berdin. Zunbat herri bada erreserba hortan. 22 dira guztira. Zentako izendatuik izan da erreserba naturala. Aipatutakoa azken finean, oreka bat lortzeko, bai, gizakia, gu bertan bizi garenok, ekonomia, bai, behar dugun industria hor bizi izateko, eta biodibertsitate edo bioanistasunaren artean. Zer ornogabe mota aurkitzen da? Bueno, gaur bizitatu dugun ekosisteman, hau da paduran, aurkitzen dira adibidez zizareak, txirlak, muskuiluak, ostrak. Zer hegazti mota bada Urdaibain? Hegazti mota asko daude, gaur bizitatu ditugunak dira hegazti urtarrak, eta adibide moduan ikusi ditugu lertxuntxo txikiak, ikusi dugu antxetamoko gorriak, kaio, hankahoria, ikusi dugu ere bai kuliska zuria, eta hainbat gehiago daude migrazio garaian pasatzen direnak. Urdaibain, txoi migratzaileen pausalekia da zentako? Lehen azaldu dugun moduan, izango litzateke pixkat deskantzu moduan hartzeko, deskantzu bat hartu, eta gero vitaminak ere beraientzako hartzeko, hau da, elikagaiak, azken finean. Zer dia erreserba hunen legik? Arauak, hainbat arau daude, fitxatutakoak, bai, baina konkretuki oraintxe bertan ezin diskutu guztiak esan pilo bat izango lirateken, hori kontsultatu beharra izango nuke. Bio irizpideak zundia. Helburua da, lehen aipatu duguna, bertako izaki biziun guztiak, bai landare da animaliak, mantentzea ahalik eta ondoen. Eta zer da paduren importantzia naturarentako? Naturarentzako padurek daukaten garrantzia da, padurak berez badauka leku oso aberatzak, bai, non elikagaiak lor ditzakegun, paisaia ez disfruta dezakegun, eta bar,